Kaixo eta ongi etorriak, onat bertzegun batez, magazinera gaur asteazkena dugu, urtarrilaren 11 eta gaurkoan ere bi elkarrizketakin gatoz. Lehenik eta behin Gurutze Santxorekin egonen gara, bera Iruñeko Ingurumen Hezkuntza Museoko teknikaria da eta lehenengo hiruhilekoko programazioa prest dute eta ikusiko dugu zer den ekarri dutena, gai andana bat, hondakinen kudeaketarekin zer ikusia dutena, artea eta natura, ikusiko zuen zerrenda luzea eta interesgarria. Bigarren elkarrizketan berriz, bertze gai batekin gatoz, Ana Oiorekin egonen gara, bera herritarrekiko harremanaterako kontseilaria da Nafarroko gobernuan, eta bi kontu izan dugu berarekin solasteko lehenik eta behin, auzitegi jauriegi ondoan, memoria historikorako bertze puntu bat jarri dute, izan ere horko kartzela zaharraren atea, harrizko arku handi bat jarri dute, eta ikusiko dugu zer dagoen horren atzean, eta bigarren gaia torturaren kasua. Badakizue, atzo bertan izan zen berria Nafarroan, 1969tik aurrera 825 tortura kasu egon dira. Berak kontatuko digu. Guzi hori baino lehen, has gaitezen, betiko edukiekin. Hasteko, efemerideak. Urtarrilaren 11 zen 811 urtean, Euskaldunek Karlo Magnoren armada azpiratu zuten Alta Bizkar mendietan. 1569an, Ingalaterran ofizialki erregistratutako lehen loteria jokoa egin zen. 1922ko urtarrilaren 11an lehen aldiz intsulina eman zitzaion diabetea zuen gizaki bati, Toronton. Eta 1933an Casas Viejasko gertakariak izan ziren, anarkisten altxamendua azainaren errepresio gogorra jasan zuena. Eta 2009ko urtarrilaren 11an munduko likidoturiko gas naturala garraiatzen duen gasontzirik handiena, Mozag, Bilboko portura etorri zen bere lehen bidaian. Ikus ditzagun gaurko berri nagusien lerroburuak. Txibite lehendakariak Rafael Moneo nabarmendu du Nafarroak azken mendean eman duen kultura arloko persona garrantzitsuenetako baten moduan. Nafarroak auzoak birgaitzeko programa abiatu du 15 milioi euroko inbertsioarekin erdian nes funtsetatik. Nafarroko enplegu zerbitzuak prestakuntzarako eta enplegurako 22 tailer antolatu ditu aurten. 2.800.000 euroko inbertsioarekin zabarlik dago Nafarroa osoko herrietan egingo den eskaintzan izen emateko epean. Suhiltzaileen zerbitzuak 11.338 esku hartze egin zituen 2022an. Datorren astelehenean zabalduko da Zubiarteko euskera ikastaroetan izen emateko epe berria. Zabalik dago epea Coworkingsek antolatutako haur eta nerabendako jardueretan izen emateko Iruñeko 14 auzoetan. Baztango 14 herrietan hurrengo alkate juradoak izendatu dituzte, Irurita da alkaterik gabe segitzen duen herri bakarra. Larun batean ospatuko da mendi egunaren 16. edizioa beran. Aste honetako agenda kulturala. Asteazkenean, ipuin hautatuak ipuin kontakizuna Sergio de Andresen eskutik, Zipikanen atxaldeko 6etan. Baitere, Ainoa, Blakiz Beltza 2, liburuaren aurkezpena Fermin Muguruza eta Susana Martinen eskutik Katakraken atxaldeko 7etan. Eta Amaiur, Libera State, Asisko Urmenetaren liburuaren aurkezpena Burlatako Axular elkartean. Iluntzeko 8etan liburuaren aurkezpena izanen dugu eta solasaldia erran bezala Urmenetarekin. Hortziralean berriz, Willis Drummond taldeak hala ere kaleratutako azken diskoa joko du Zentral Antzokian atxaldeko 9etan. Eta larun batean, Laba guneak bere lehen urteurrena ospatuko du egun osoko egitarau batekin. Goizeko 11etatik aitzinera txokolatada, bermuta eta musika gozoa. Eguerdian bazkaria geltokin eta 6etatik aitzinera Albina, Stardust eta DJ Pintxada sorpresa. Baitere, Gel Printing aurrentzako tailerra Diana Arboniesen eskutik Iturramako Zibi boxean goizeko 11etan.
Tokio arroxa, monotipia tailerra ere izanen dugu, Zibibox kondestableen atxaldeko 8:30. Eta akitzeko ipuin kantariak, musikaz eta ipuinez gain, poza, magia, lotura, maitasuna, dizkidetasuna, garapena, entzutea, empatia, sentsibilitatea eta bertze balorean dena bat lantzen dituzte. Atxaldeko 6:00 izanen da Zibibox Jus Larrotxan. Eta ikus dezagun ze berri ditugun gaurko egunkari nagusien azaletan. Diario de Notiziasen lerroburu nagusian, Osasun Sailak 54 erizainekin indartu du lehen mailako arreta aurten. Konplexutasun txikiko gaixo akutuei erantzun ahal izango diete eta oinarrizko medikamentuak errezetatzen jarraituko dute. 12 psikologo eta 6 fisioterapeuta inkorporatu dira. Jarraitutasuna inprimatuko da eta bajen izpideak, jarraitutasuna inprimatuko da eta bajen izapideak simplifikatu eginen dira. Argazkien berriz, Osasuna Bartzelonaren aurka, izenburuan jipoia eta elegitea. Osasunak Bartzelonaren 11koa salatu du, zeinak 0-9 irabazi zuen erreginaren kopan. Berri gehiagotan, egoitzetako langileak eta zaintzaileak grebara doaz. Eta tasen gorakadak Nafarroko zor publikoaren interesen kostua handitu du. Diario de Navarran lerroburu nagusian, Nafarroko mediku publikoek kontsulta pribatua izan dezaten ireki da Osasun Saila. Esklusibotasuna ezabatzea mediku sindikatuaren aspaldiko aldarrikapena da. Argazkian berriz, Osasuna Bartzelonaren aurka eta Bartzelonak 9-0 irabazi zuen. Izenburuan jipoia airean. Emakumezkoen Osasunak elegitea aurkeztuko du kopako partidan Bartzelona beharrez bezala lerrokatu zuelako bere Bartzelonak akats bat egin zuelako bere alineazioan. Enrique Maiaren hitzak bertze lerroburu batean. Kristina Ibarrola nik aukeratu nuen, ez Espartzak. Alkateak ziurtatu du kargu publiko gisa zuen karrera amaitu dela eta teknikari gisa jardu nahi duela berriro. Gara egunkarian, lerroburuan, Auzitegi Gorenak berretsi egin du De Miguel auziko kondenarik larrienak. Espainiako Auzitegi Gorenak berretsi egin du EAJko 3 burkide oiren ustelkeriagatiko zigorrak, naiz eta alderdi jeltzaleak azpimarratu duen epaiak ez diola alderdi gisa eragiten. Bertze lerroburu batean, Ainara Gorostiaga eta Jorge Txokarroren hitzak bertze lerroburu batean. Torturari buruzko egia jakin nahi dugu, mendekurik gabe. Argazkian, Lularen aldeko manifestariak. Bolsonaro soka haulean jartzen duen erasoa. Eta bertze berri batzuetan, erretiroa dina 64 urtera atzeratzea proposatu du Bornek, eta Ozono Geruza bere izatera itzultzen ari da ikerketa baten arabera. Berria egunkarian, De Miguel auziko zigor nagusiak berretsi ditu Espainiako Gorenak. Auzitegiak 12 urteko espetxealdia ezarri dio Alfredo De Miguel EAJaren Araba buru batzarreko arduradun ohiari. Eroskeria, prebarikazioa eta dirua zuritzea egotzi die akusatuei. Argazkian berriz, Elisabeth Borne Frantziako lehen ministroa atzo Parisen, eta izenburuan Eliseoaren erreforma erretreta 64 urterekin. Frantziako gobernuak 2030 arte progresiboki gibelatu nahi du erretiroa hartzeko adina. Pentsio osoa eskuratzeko 53 urtez lan egitea proposatu du. Sindikatuek protestara deitu dute hilaren 19. Lerroburu gehiagotan, kalera atera diren milaka herritarren eta gobernadoren babesa jaso du Lulak Brasilen, Europan erregistratu diren urterik beroenetan bigarrena izan da 2022 eta Pablo Gonzalezen espetxealdia luzatu du Poloniako auzitegi batek. Eta akitzeko Euskal Herria irratia, berri nagusian, Nafarroko udalmapa ez da eraginkorra kontuen ganberaren iritziz. Nafarroak toki entitate asko, gehienak txikiak dituenez, kalitatezko zerbitzua eskaintzea zaila dela argudiatu du organo fiskalizatzaileak. Alboko berri batean, Igor Peñalver elako kidearen hitzak. 2018 arte ez dugu lan erregulaziorik izan Volkswagenen eta gatazkak baziren munduan.
Azkenik, astelehenean zabalduko dute Zubiarteko euskara ikastaroetan izen emateko epea. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur asteazkenoa giroa euritsua izanen da, goizean batez ere. Goizean goiz iritsi den fronte hotz baten ondorioz denean egingo du euria eta zaparrada mardulagoren bat bota dezake baitere. Frontea azkar pasako da eta arratsaldean hodeitza puskatuz joanen da, hala ere hemenka eta noizean behin zaparrada batzuk bota ditzake ipar partean. Ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, bizi kostaldean bereziki, eta eguna epeletik hasi bada ere apur bat freskatuko du eta minimoak egunaren amaieran neur daitezke. Eta bihar hortzeguna hodeiak ostartekin tartekatuko dira eta eguraldia lasaia izanen da. Goizean goiz lainoa sor daiteke eta goizean ipar partean behe-hodei batzuk agertuko dira. Baina oro har erdimailako hodeiak eta goi-hodeiak nagusituko dira eta giroa argia izanen da. Temperatura minimoak jaitsi eginen dira eta Arabako eta Nafarroako zenbait tokitan izotza egin dezake. Maximoak aldiz ezer gutxi aldatuko dira. Hego-mendebaldeko haizea suabea ibiliko da. Badakizue, Xaloa telebistan ingurumenaren aferak haunitz kezkatzen gaituela eta arreta handana bat saiatzen garela gai horretan jartzen eta gaur ere izanen dugu aukera horretaz solasteko izan ere Iruñean dugu ingurumen hezkuntzarako museoa eta lehenengo hiruhilekoko programazioa prestatu dute, kaleratu dute dagoeneko eta arituko gara hain zuzen ere bertako teknikaria den Gurutze Santxorekin solasean. Jakiteko zer den prestatu dutena, badakit hein handi batean edo behintzat prestatu dutenaren zati bat hondakinei dagokiola, hondakinen kudeaketa, berrerabilera eta antzeko kontuak, baina guzti hori hobe azalduko digu berak, Gurutze Santxok, atxalde euritsu honetan, hemen Xaloan dagoena, atxaldeon Gurutze? Arratsaldeon bai. Mila esker gurean egoteagatik, Gurutze. Lehenik eta behin harritu dian gauza bat, hor planteatzen zenuten, hondakinen kudeaketa berrerabilera hori aldaketa klimatikoari aurre egiteko. Zer lotura dago hondakinen eta aldaketa klimatikoaren artean? Azken finean egia esan aldaketa klimatikoarekin gure jarduera gehienek badute lotura eta horretan hondakinek ere ez, adibidez hondakinen kudeaketan badakigu badaudela material batzuk berziklatzen direnak, baino beste batzuk ez direnak berziklatzen eta kudeaketa izan daiteke edo lurperatu, zabortegietan, Nafarroan egiten dena, edo erraustegietara eraman eta beste leku batzuetan egiten dena. Orduan, bai batak eta bai besteak azken finean isurtzen dituzte berotegi efektuko gasak, baino ez hori bakarrik, beraien garraioan eta azkenean hondakinetan ez gara soilik fijatu behar azkeneko emaitza hortan, baizik eta hondakin bat izateraino material batek edo gauza batek, gailu batek bere bizi prozesu guztian sortzen duen gas isuria kasu honetan, bai bere sortze prozesuan, bere erabileran eta gero hondakin gisa kudeatzen dugunean, ez? Orduan, zein da hemen urrezko legea betikoa, ez? Murriztea edo aurreztea eta horretarako erosi aurretik pentsatu, erosi behar badugu agian bigarren eskukoa edo norbaitekin trukatu, gauzak berrerabili, gakoa dago gauzei bizitza luzatze horretan, ez? Gaur egun baditugu gauza pilo bat, erabilera bakarrekoak, behin erabili eta botatzekoak, eta hor sortzen den xauketa eragina dauka klima aldaketan, baina ez bakarrik hori, ez? Bai aniztasunean eta gaur egun pilpilean dagoen beste krisi batean, hau da, materialen krisian ere. Hor, harritzen zian gainera, hori nik uste azaldu zula hobe, ez da erraten betiko moduan hondakinak birziklatzea, hondakinen kudeaketa erabiltzen da. Orden pentsatzen dut fokua dela zabalagoa, ez bakarrik ongi botatzea kontenedorera, baizik eta kudeaketa bertze panoramika batetik. Horixe da, pauso bat aurrera eman nahi dugu,
hamarkadak eman ditugu bereizketarekin, baina guk uste dugu fokoa beste leku batean jarri behar dugula. Horretarako adibidez sortu dugu, besteak beste, arropa konpontzeko lantegi bat, euskaraz eta gazteleraz izanen da, uste dut martxo alderan edo, baina ikasi behar dugu gauzen bizitza luzatzen. Museoan jarri dugun erakusketan ikuste dut ere oso esanguratsua dela eta polita hausnartzeko, bertan jarri dugun erakusketa ontziak izena du, Iruñako Erresumako artetan dagoen museo etnografikotik ekarri dugu, eta aurreko mende hasierako gauzak dira, baina ze gauzak nolabait ontziak, gauza ezberdinak garraiatzeko likidoak zein solidoak erabiltzeko ontziak, ez? Hor daukagu adibidez taperraren prototipo bat, fiambrera bat hor egurrezkoa, zurezkoa, hainbat gauza ikusten dugula mende honetan oraindik bizirik dirautela, nolabait edo erabilgarri, ez ditugu erabiltzen, baino begira, zenbat urtetarako sortzen ziren, edo altzairuak, ez? Gaur egun, adibide gisa, etxe batean, zenbatero aldatzen dira altzairuak. Garai batean, belaunaldi, pasatzen ziren altzairuak, ez? Etxe batean, eta horrek ez zuen haien bizi kalitatean eragiten, beste gauza batzuk bai, baino guk ere zilon hauek aldatu genituen duela hilabete bat edo? Horixe bera, ez? Eta gauzak nola egiten diren, pentsatu behar dugu zenbat urtetarako egiten diren, ere? Aldez aurretik pentsatu behar da horren inguruan, martxoan ere egonen da mahai inguru bat, ekonomia zirkularraren inguruan, pentsatzeko zer egiten dugun hondakinekin, eta pentsatzeko ere diseinuan, gauzen diseinuan, zenbateko iraupena nahi dugu izatea egiten dugun hori. Edo arroparekin, gure amonen txamarrek, berokiek irauten zituzten urte pilo bat eta pasatzen ziren alaba, ez? Gaur egun, badaude berokiak, ziurrenik ematen dieguna daukaten bizitza baino erabilera motzagoa, baino luzatu nahiko bagenu ere, ez dakit 10 urtetik gora, txamarra batek edo beroki batek, ja bere, ez dakit bizirik iraungo lukeen edo, ikusi beharko genuke, ikusi beharko dugu. Justo bertzen, oparitu zean aitak liburu bat, Miguel Delibesena, 1919koa, ez? Eta hor berak erraten zuen jai aurre ikusten zuen, nola mundua izengaten pixketez pikutara, mundoke agoniza izena zuen. Eta berak erraten zuen, ja nola ari ginen sartzen zuk erraten zuen honetan, ez? Lehenagoko arropak nola irauten zuen andana bat, edo altzarik eta bat, eta oraiko gutxiago, ez? Eta erraten zuen, bere garaian sastre batek, edo herrietako sastre batek erraten zuela, este traje te va a enterrar, erraten zuen, ez? Eta aipatzen zuen hor badirela bi elementu arron bereziak, eta batetik da, esaldi horrek gaur egun ematen digu beldurra, batetik heriotza aipatzen delako, eta gaur egun ez dugu bat ere harreman honik, ez, heriotzarekin, eta saiatzen gara beti ereko gaztetasun batean hor segitzen, eta bertzetik hori, ez? Bizi guztirako traje bat, baina, karo, erraten zuena gero Miguel Delibesek jarraian da, karo, baina hori egia bihurtuko balitz, gure ekonomia igual joango zen pikutara. Ez dakit, erran nahi dut, karo, traje horiek egiazki izango ziren edo gure arropak bizi guztirako, orduan zer, erran nahi dut, karo, ekonomiak behar mugitu. Adibidez, mahai inguru horretan, 3 esperientzia enpresenak ikusiko ditugu gainera, ez? Nik uste ekonomia edo pixka bat enpresak eta horretara egokitu behar direla, eta batzuk ari dira egokitzen, bere hondakinak konsideratzen ditugun gauza horiek balioan jarri eta lehengai gisa erabiltzen, edo konponketetan, ez? Azken urteotan adibidez, hemen Iruñerrian sortu dira bizikleta konpontzeko tailer desente, garai batean ere utziak zirenak, pixka bat, ez? Konponke gaur egun batzutan, kremaiera bat aldatu nahi diozu txamarra bat, eta ez dakizu nora joan, ez? Edo zapata konpontzeko, daude leku batzuk, baina olakoak ere... Ez dakigu konpontzen, ez? Ez dakigu pentsatzen dugun lehenbiziko gauza, bota behar da. Bota, bai. Konpondu aurretik. Ez dakigu, eta ez dugu jakin behar, zertan dena konpontze jakin behar, baino behintzat ezagutu espazio horiek badirela. Guk adibidez, Ilabetero Ingurumen Hezkuntzako Museoan, ostegun batez, kasu honetan bihar izanen da, bizitxokoa daukagu. Bizikleta konpontzen ikasteko espazio bat da. Bakoitzak eramaten du bere bizikleta eta martxan jartzen du, edo daukan arazotxo hori, pertsona aditu bat bertan dago, eta holaxiolako espazioak sortzea beharrezkoa da. Edo arroparena, ikaragarria, baldin badu zulo bat, gure galtza batek,
tarrata bat, adibidez, ja zuzenean botatzen dugu zakarrontzira, noiz segurazki eramaten alduzun, sastre baten gana edo jostun baten gana, eta konpondu, karo, horietako lokalak ere gero eta gutiago bat dire, hori ere. Bai, baina hori badakigu beti eskaeraren arabera sortu eta desagertzen dira, orduan. Hala ere, tortzen zai burura, behin ni nago Madriletik nire kaskoekin, eta hautsi zitzaizkidan, eta nahi nituen konpondu tartzen, Madrilen norbaitek konponduko du, ez badute Madrilen konpontzen kasko batzuk, ez nuen aurkitu inon konpontzeko, ez, eta erraten zaten, beduzu berria erosi. Eta, orduan pentsatzen duzu ere bai, ze puntotaraino diseinuan, erraten zoren bezala, ez dagoen afera ere bai, ez? Hau da, gauzak ez aldiren diseinatu behar ere bai, bertze logika batekin, erraz konpontzeko adibidez. Egia da, egiten baitugu arron aparatu konplejoak, horiek ere konpontzeko igual zailagoak dire. Eta nik ezakiten presek bauten borondate gehiagirik izaten duten orain arte gauzak erraz konpontzeko moduan egiteko, ez? Orduan, galdetzen dizut hortik ere, ekoizpenean ere bai, nolabait ere beharko genuketiak aldatu gauza. Bai, zalantzari gabe, legediaren aldetik, adibidez, Europa mailan kargadoreak zirela, horako gauzak, aurrerapen batzuk eman dira, horrek ez du esan nahi, nahikoa direnik, eta bide horretan jarraitu beharrez dugunik zegakoa hor dago askotan, eta egia da, erabiltzaile edo kontsumitzaile gisa, sarritan esaten digutela ez, merkeagoa da, konpontzea, zure ekonomikoki merkeagoa da, berri bat erostea konpontzea baino, kontua da, bakarrik ekonomikoki, pentsatu beharko genuela beste maila batzuetan, hobea merkeagoa den erostea edo konpontzea, ez, ingurumenari dagokionez inoiz ez da merkeago konpontzea, kontua da hori ez dela ordaintzen. Hori ez dela ordaintzen, orduan, Karo, hoixen da, ez, zeren, gero bertzaldetik da, arron gauza ulergaitza. Nola da posible izatea merkeagoa erostea kasko berri batzuk konpontzea baino, hori nola egiten da? Nik uste da, zuk aipatuzun honetan, ez? Zerbait ordaintzen ez delako berria erosten dugun horretan. Zalantzari gabe, ingurumenaren gaineko eragina ez da ordaintzen. Eta sortzen den hondakinen gaineko zerga, ere ez da benetan suposatzen duen zerga. Orduan horrek ekartzen dugun prezioa, ez da benetazko prezioa, ez da kontsumitzaileok ordaintzen duguna, baino ez da prezioa bere osotasunean hartua. Eta gainera, gurtz ez dakit ados egunen zaren, gatea pixket konpontzearen eta berrerabileraren filosofia honetan, ekonomia zirkularrarena, pausoak ematen, ere beharrezkoa da prestatzeko pixket etorkizunerako, ez? Egokitzeko hobe. Ez da soilik gaur egun, ez? Inpakto gutiago izateko, baizik eta etorkizun material eta energetikoki eskaxago batera joaten bagara, horrek erran nahi du, gauza berri gutiago erosten alko direla eta gehiago beharko direla berrerabili, ez? Eta orduen, hoi da, konpontzeko, reparatzeko, establezimendu gehiago egon beharko dire, eta guk ere jakin beharko dugula gehiago hoi egiten, ez? Bai, zalantzari gabe, gaur egun ja, klima aldaketari buruz hitz egiten denean, batez ere bi ildo nagusiri buruz hitz egiten da. Batetik murriztu behar direla berotegi efektuko gasen isurpena, ez? Murriztu behar dugu ez ailegatzeko 2 graduko igotze temperatura horretara, baina bestetik hasi behar dugu egokitzen. Egokitzen, ja, temperatura maila bateraino hasiko delako, baina egokitzen baita ere, adibidez mugikortasun ohitura berriei edo sistema berriei zuk esan duzunagatik, bai energetikoki eta bai materialki badaudelako muga fisiko batzuk, dagoeneko mahai gainean daudenak, ikusten ari garenak eta horretara egokitu behar garena. Eta zentzu horretan zuk aipatutakoa eta ekonomia zirkularra baita ere da egokitzapen horretako hildo bat. Eta bai, eta hor egongo dira aukera ekonomiko berriak, bizitzeko aukera berriak, ikasketa berriak garai batean ezagutzak, pertsonen ezagutzak ez ziren gaur egungoak bezalakoak, beste batzuk ziren, adibidez, famili espazioan edo etxean edo ezagutzak asko zabalagoak ziren gaur egun baino, ez? Gaur egun etxean egiten dugu oso oinarrizkoa bai sukaldaritzan eta bestelako lanetan ere, geroz eta ezagutza hori murritzagoa da, ziurrenik gure aurreko belaunaldiek errezetako kopuru gehiago zekizkiten, guk baino, ez? Konponketetan gauza bera, lehen dena etxean konpontzen zen, gauean, ezakit, telebistarik ez zegoenean, irratia entzuten zuten bitartean, josten konponketak egiten,
holako ezagutzak ere, aberasten gaituztenak ere pertsona bezala, batean. Bueno, nor pentsatuko luke etorkizuneko skills horietako bat, ez? Gaitasun bat, akaso ez da jakitea Excela ongi erabiltzen edo, ez? Konputazioan nola erabili, baizik eta josten ikastea, nor daki, ez? Bueno, ez dakit, bertze paradigma bat da, gaur egun duguna da, pentsatzea efektibamente, ez? Etorkizunean jakin beharko duguna dela ongi ordenagailu erabiltzen, kontuz, akaso bertze ezagutza batzuk ere beharrezkoak izanen dire. Bueno, eta ari garela, birziklapenaz, ez, kudeaketaz, baduzu hain zuzen ere, leheno aipatu duzu zerbait ere, esposizio aski interesgarri bat ez, museoan, egonen dela, ez dakit 3 hilabetez edo, ontziak izenekoa gurutze. Bai, hori da, atzo arratsaldean izan zen inaugurazioa eta martxoaren bukaera arte egonen da. Eta egia da oso interesgarria eta polita dela. Bai, objektuek sortutako erakusketa bat da, badaude testuak ere, azaltzen dutenak, ez? Objektu bakoitzaren izena, ze gehienak ez dakizkigu dagoeneko, edo, bueno, agian adin batetik aurrera jakinen dituzte, baina besteok ez ditugu ezagutzen, horien erabilera eta tartean ere argazkiak. Ze ontzi erabiltzen ziren lehenago, edo historian ze ontzi egon diren? Bai, ura garraiatzeko, arropa garraiatzeko, ura garraiatzeko, baino bai etxeetara edo bai kantinplora gisa, pixka bat denetarek. Ideiaren bat ematen du, gurutze? Pentsatzeko igual zer egiten aldugun edo... Bueno, nik uste dut ideiaren bat ematen digula, batez ere gauza asko pentsatzen ditugula berriak direla, ez? Orain bat batean, zorionez, badira urte batzuk, ura botiletan eramaten dugula, botiletan esan nahi dut, kantinploratxoetan, ez dakiz zer, baina hori ez da berria, edo taperrak, ez? Bazkaria garraiatzearena lantokira edo, garai batean ere, ze, klaro, jendea mugitzeko, urrun joaten zirenak oinez edo bizikletaz gehienez ere bazkaltzera eramaten zuten, edo umeek eskolara ere askotan ondoko herrira joaten baziren, eta hainbat gauza, bai, eta gero materialak, ez? Ikustea ze materialekin da eginak dauden, gertuko materialak zeren hor dauden gauza guztiak, bat izan ezik Bilbokoa omen dela, gainerakoak Nafarrokoak dira, beraz, bertako materialak eta ze iraupen luzea duten. Ekonomia zirkularra, ematen duela oraintzen gure azken inventoa, eta kaso duela 50 urte, hain zuzen ere hoixen egiten zuten ez, ekonomia zirkularra. Bueno, gauza gehiago gurutze prestatu dituzuenak, ez dakit olako baso bat edo zerbait landatu behar duzuen, edo olako zerbait kudeatu behar duzuen, uste dut baduela ikusteko klimaren, klima krisiarekin eta hor CO2 emisioen sekuestratzearekin, haitze horrekin, konta iguzu gurutzen. Bai, 2021an hasi zen proiektu hau martxan, bai, eta dagoeneko horren inguruan gainera sortu dira, bai, pasaden udazkenean, orain 2022an, eta 2021eko udazkenean ere egon ziren bolondrez jardunaldi batzuk horretan aritzeko, baso horretan, eta Agustinos Polingonoaren inguruan dagoen espazio bada, espazio degradatu bat zen, eta sortzen ari dena da, baso bat, helburu nagusietako bat zen pixka bat hori, klima aldaketaren oreka hori sustatzea, zuhaitzek hartzen dituzten CO2-ari esker, baina horretaz gain, paisaiari dagokionez eta erabilerari dagokionez, espazio bat berreskuratzen da, izan daitekena denbora pasatzeko, lasai egoteko, eta bai. Gauza gehiago, prestatu dituzuenak 3 hileko honetan, bertze ekimen bat, artea eta naturaren inguruko zerbait. Bai, hau, Labea Artea, Zientzia eta Natura Laborategiarekin elkarlanean sortutako proiektutxo bada edo eskaintza bada, eta tailerrak izango dira 3 ostiraletan arratsaldez, Antartika Kultur Kontainer espazioan, dena den beraien artean independenteak dira, hau da, izena eman dezakegu batean baino ez 3etan, hala ere ezberdinak izanen dira, norbaitek interesa izango balu 3etan parte hartzeko, eta hor pixka bat ingurumena eta artea uztartzen saiatuko gara. Egia esan, ingurumen hezkuntzako zerbitzutik artea eta ingurumena uztartzearen lan hildo hau aspaldidanik jarri dugu martxan, oso interesgarria iruditzen zaigulako, ez pixka bat jendearen gana hurbiltzea beste modu batetik, horren harira urtero egiten dugu adibidez kozine jaialdia, edo badaukagu
Biarritzeko balet malaindanekin proiektu bat bigarren hezkuntzarako uztartzen duena baleta eta ingurumena, ze iruditzen zaigu beste disiplina batzuetatik abiatuta ere jende anitzagoarengana heldu gaitezkela eta gauza interesgarriak sortzen dira, eta espero dugu honekin ere zerbait polita ateratzea. Interesgarria, artea eta natura nola kombinatzen aldiren, hortzen disiplina horiek, interesgarria, proposta originala. Gauza gehiago, herritar zientzia laborategia gurutze ganden urtean ere egintzen duten ekimena. Zer moduz ateratzen esperientzia ona? Bai, esperientzia ona izan zen, pozik gaude eta horregatik aurten berriz errepikatuko dugu. Heldu den astean ostegunean, hilak 19 izanen da lehenbiziko hitzaldi informatiboa, herritarri zuzendua, berriz ere azaltzeko zertan datzan, eta otsailean banatuko dira parte hartu nahi dutenen artean, landareak, lorontziak bakoitzarentzat bere etxera eraman dezan, eta balkoian edo leioan jarditzan 3 hilabetez, gero berriz ere bueltan ekartzeko eta laborategietara joateko. Honekin egiten duguna da, landareak laborategietan aztertzen dituzte, zesikeko ikerleek, eta jakin daiteke airean ze partikula dauden. Batez ere aztertzen direna da, mugikortasunarekin autoek eta isurtzen dituzten partikula kutsagarriak, ez? Eta horren arabera, kontrolatzen da nolabait ere ze auzotara eraman den, ze pisutara, ze altueratan egon den landare bakoitza, eta geroz eta lagin gehiago izan, pixka bat ematen digu ideia auzo bakoitzean daukagun airearen kalitatea. Ze interesgarri. Kristoin aparailu bat jarri beharrean, ez? Lorontzi bat hortzen eta denen artean. Hori da, eta ja da bigarren urtea datua jasoko dituguna, eta egia esan, hori ez, herritarren laguntzarekin urtez urte lortu badaitezke datuak auzo desberdinetan eta laguntzen dute ikerketa hori, eta gero ikerketak berez izan beharko luke, kudeaketa neurriak hartzeko oinarria, ez, hori izaten da pixka bat zientzia eta kudeaketaren arteko zubia egin beharreko zubi hori. Baleatzen dut galdetzeko, Iruñean ez dugu aire kalitate txarrena, ez? Noiz baitere hori haitu dut. Ez dela, ez dakit, ez? Hain kutsatua behintzat gure hiri hau. Bueno, hori nik askotan esaten du zer da txikia edo handia izatea, ez? Ikusi behar da, batzuen ondoan, ez, eta beste batzuen ondoan, baina, bere tamaina ikusita, ez dirudi oso datu kezkagarriak ditugunik. Gero klimak ere eguraldiak eragina izaten du, ez da gauza bera egun beroak edo lainoa dagoen egun horietakoak, eta pixka bat. Eta gero, egia esan, hiri gehienetan gertatzen den bezala, auzoz auzo, aldaketa handiak daude, eta zalantzari gabe iaz atera zitzaiguna, genekena ez, mugikortasun ohiturak, eta hori auzo desberdinetan ezberdina da, baita ere horrela ezarrita dagoelako, ez, horrek eragina dauka. Guztiaz asmatzen peatonalizatuen dauden auzoetan edo kaleetan aire kalitate hobea dago, olako zerbait? Bai, zalantzari gabe, ez, autoak hor badakigu airearen kalitatean autoek eragin izugarria daukatela, bai. Gurutze, azkeneko kontutxo bat ere, interesgarria, gosari eta merienda jasangarrien inguruko tailer bat edo proposamen bat eginen duzu. Bai, proposamen hau familian egitekoa da, beraz, umeak eta helduak batera. Ze, azkenean denak lotura dauka, ingurumena oso gai zabala da, ez? Baina elikadura, zalantzari gabe, ardatz bat da. Zer jaten dugun, batez ere non eta nola ekoizten den horrek, eragina dauka, gure osasunean, baina baita ere planetaren osasunean, eta planetaren osasunean eragina baldin bauka, berriz ere gure osasunean eragina dauka. Eta orduan hor, pista batzuk, ze batzutan, ez dakigu zer egin, osasungarria, merendatzeko, ez dakigu bokata bat edo sagar bat, eta gauza erakargarriak, baina osasuntsuak, gertukoak, ez dugu behar ere ez dakit nondik gauza bereziak ekartzea, inguruan bada ekoizpen interesgarria, kalitatezkoa. Ez dire gaietak gozaldu behar? Bueno, hori nutrizionista bati galdetu beharko genioke, niri printzipioz ateratzen zaidana da, baiet zekaleak gozaldu behar direla, ez? Beste baino ikusi beharko da, nongoak diren, zer gehiago duten, ze, klaro, gaietak ez dira zekaleak oralatori, arroz, plater bat, baizik eta beste zeo zer. Hortarako, hain zuzen ere, tailer hori izanen duzue. Gurutze, aprobetxatuko hemen zaudela guk azken aldian izan dugun eztabaida bat, hemen, Xaloan eta inguruan. Eta hain zuzen ere, badola ikusteko janariarekin eta botatzen den janariarekin, ez? Gaur egun
ekoizten den janari guztiaren eren bat, zakarrontzira joaten da, eta hor, aplikazio bat, zegite ezagutuko duzun, Too Good To Go izenekoa, eta aplikazio horren bitartez, suposatzen da, zakarrontzira joan behar zen janari hori, nolabait ere ordaintzen alduzula, prezio merkeago batean, eta eskuratu. Ze balorazio egiten duzu, halako ekimen baten, halako aplikazio baten? Balorazio ona. Balorazio ona, bada ja denboraldi bat, foko honetan ere jartzen hasi ginela, pixka bat botatzen den elikagai kopuruan, hor zalantzari gabe planifikazioa, baino ez bakarrik familienaz, ez da bakarrik janaria botatzen etxeetan, baino baizik eta saltokietan ere, jantoki kolektiboetan ere, eta jantoki kolektiboak izan daitezke ospitalak, zaharretxe bat, ikastetxe bat ere janari pilo bat botatzen da, jangarria dagoena, eta hor behar dira legeak eta politikak, eta ikusi zer atera daiteken, nola, nora, eta horretan lan handia daukagu egiteko, ze horrek ere klima aldaketarengan eragina dauka, eta sozialki ere, nik uste nolabait ere badugula gure ardura, badago jendea zailtasuna dituena elikadura osasuntsu bat ukitzeko, eta beste alde batetik janaria botatzen ari gara horrek dituen eragin bai sozial eta ingurumen eraginekin, eta Lizarraldean, orain aipatu zula, orain dela urte pare bat edo, ekimen bat jarri zuten martxan, izen berezia zuen bertako hitz batzen nolabait uztak jaso ondoren, larreta, geratzen zen janaria jaso gabea, izan daitezke sagarrak, olibak jasotzeko aukera, eta pixka bat proiektu sozialetara bideratzeko, jangela sozialetara, eta horrela. Eta holako ekimenak beharrezkoak dira, bai. Ingurumenaren zuhaitz handi horren bertze adar bat, hortxe botatzen den elikagaiena, edozein kasutan, Iruñeko Ingurumen Museoan, olako gaiak eta bertze mila ikusi duzuena, lehenengo 3 hilekoko programazioa prest dago, webgunean bilatzen alko duzu, hortxe baituzte folletoak eta dena delako informazio guztia, bertan eskuragarri, eta bertan egonen da, bertzak bertze, Gurutze Santxo, Ingurumen Hezkuntza Museoko teknikaria dena, eta gaur arratsaldean hemen gurean informazio guzti hau helarazten. Gurutze, mila esker onditz, tarte honengatik. Bai, zuei. Ikustetzagun Iruñean, ze berri? Beraz, Iruñean gaur egun erabiltzen diren ontziei buruzko hausnarketa eginen da Ingurumen Hezkuntzako Museoaren bitartez ontziak erakusketarekin. Astearte honetan atzo ireki zen erakusketa eta Elur Uli Barrera Iruñeko Erresumako Etnografia Museoko ardunaren bisita gidatuak izan zituzten. Horretaz gain, Iruñak Azpilagaina hegoaldea urbanizatzeko bide berri bat erekiko du udaberritik aitzinera, egungoarekin paraleloan, Zaragoza etorbiderekin duen loturarekin. Iazko urtearen amaieran, Orozeko behitegi zaharra eraitsi izanak aukera eman du obra hori egiteko lursailak eskuratzea. Eta azkenik, Mendebaldea auzoko Iruñako Permin Bulebarrean lotura hobetzeko oinezkoentzako pasabide berriaren obrak amaitu dira. Goiko oinezkoentzako pasabide berriak aurreko 2 pasabideak ordezten ditu, eta plataforma bakar batean bateratzen du bulebarra. Memoria historikoaren kontuetan aurrera pausoak ematen ari dire, azken aldian Nafarroan ere ikusten ditugu ekimen berriak, eta zuzen ere horietako azkeneko ekimen batekin gatoz gaurkoan, eta horretarako Ana Oio herritarrekiko harremanetarako kontseilarekin egonen gara, guzti horretaz basteko. Atxaldeon, Ana? Atxaldeon. Mila esker gurean egoteagatik, Ana. Lehenbiziko galdera, hain zuzen ere, Iruñeko kartzel zaharrearen arrizko atea, halako arku eder bat gainera dena, altxatu
berri duzue, memoria puntu berri bat eginez horrekin, zer simbolizatzen du ate honek, Ana? Bueno, pues, zu esaten duzun bezala, gu bai berreskuratzen eta, bueno, finantzatzen ari gara obra bat, hori kartzelako eraikina atea jartzeko berriro. Bueno, zergatik, pues hori alde batetik toki memoriarena izanen da, hori gu akordioan, abenduaren 22an, akordioan proposatu genuen, hori toki memoriaren izateko, ez? Eta, bueno, zergatik, pues guretzat, pues hori ikur bat da, ez? Ikur bat da, bueno, kartzelako eraikina suntsitu zenetik, azken eremuan kokatua errepresateoloak izandako memoriaren bizirik mantentzen ari gara, eta ikur bat da hor leku hori, ez? Bake eta bizikidetza balioa garatzeko aukera bat, gehiago bihurtuko da. Puntu ilun bat da, Nafarroaren historian? Bai, bueno, a ber, historia alde batetik puntu izkututa, ez? Toki memoriaren guztiaren antzekoa, hori, bueno, gu desmemoriak, ez? Bizi, hasi ginen eta bizi ginen, ez? Eta, bueno, gogoratu behar dugu, Iruñako espetxea 1908an inauguratu zen, eta, bueno, zabalik egon zen 2012 arte, ez? Eta, bueno, hor 200 zelda baino gutxigo zituzten, eta hor 1940an, adibidez, 2000 presotik gora egon ziren, ez? Eta, bueno, ez bakarrik hori osasun baldintza edo, ez? Txarren bizi ziren, baizik eta hortik ere 425 zeraiak izan ziren, ia betik jadanik aipatu diren zakuetan, ez? Eta, bueno, hor toki hori oso, lehen esan dudan bezala, oso toki ikurra da, ez? Represioa, frankismoaren represioaren ikurra. Baita ere, bueno, azken hamarkadetan hor borroka sozialekin lotuta dago, ez? Adibidez, 80ko belaunaldian derrigorrezko soldaduzkarekiko intsumisioaren mugimenduarekin bueno, lortu zuen ere protagonismoa, ez? Leku hori, eta, bueno, aldi batetik 1936ko uztaileko estatu kolpearen ondoren leku emblematikoa izan zen, baina baita ere, hori, azken hamarkadetan ere oso leku emblematikoa izan zen, hori, errepresioaren lekua izan zen, ez? Argi eta ilunak, intsumisioarena ere, bueno, batzuk oroitzapen hobea izanen dute horrekin. Ana, beraz, hau bota zen 2012an, kasu honetan arrazoia botatzeko kartzela izan zen, toki eskaxa zuelako eta nolabait ere arrontza arkitua zegoelako, horregatik bota zen. Bai, bueno, hori nik uste dut ez bakarrik hori toki gutxi da zeukala, baizik eta, bueno, hor hiri erdian, ez? Geratu zen, ez? Karo, eraikin zuenean, hori, 1908an, hori hor hiri kanpo zegoen, ez? Hori, Donibanen, orain ezagutzen dugun Donibane auzoan, pues hiri kanpokoa zegoen, ez? Eta, karo, gero jak eratu zen hiri erdian, eta, bueno, hor beste erabilerak, ez? Erabaki zuten, eta horregatik hori, bueno, atera zuen, ez? Kartzela. Baina, bueno, guretzat importantea zen, atea berreskuratzea, egia esan ez bide oztopo asko eduki genuen, ez genekien, hori, ateak gordeta zegoen edo ez, eta hor denet, bueno, hori, jendea, persona batzuk esan zigun, ez egola hori gordeta, ez? Beste batzuk bai, azkenean aurkitu genuen, oraingo kartzelan, hor, sotanoan, zegoen harriak, eta, bueno, gu hori jakin ja, pentsatu genuen hori berreskuratu behar dugu, eta, bueno, hor, toki memoriaren bihurtzea, ez? Zertako, bueno, hor jarriko dugu ere toten bat, non esplikatuko duen
zer zen, ez? Zer zen kartzela eta haien errepresioaren historia ere. Hau gainera, Ana, asoziazio memorialistikoen eskakizun bat izan da, urtetan hau berreskuratzea? Hori da, bai, batez ere, memorialistaren elkarteak eskaera, betiko eskaera izan zen, batez ere Agna 36ko elkarteko eskaera izan zen ikur bat, baita ere, eta, gu hori, memorialistaren erakundekin lan batera, pentsatu genuen, bai, hori leku hori signifikatibo, ez, ikurra izan da, eta horregatik, daramagu ja urte batzuk lantzen, azkenean hori, posible izan da ere, konbenioren bidez, bai barneko ministeritzarekin, bai udalerekin eta Nafar gobernuarekin, hiru erakundeen batera, azkenean hor lortu dugu, ez? Azkenean hori, ate hori berreskuratzea. Ana, batzuek pentsatzen dute olako gauzak ez direla egin behar. Nolabait ere zauriak irekitzen dituela, eta beraz utzi behar direla zauriak ixten. Zergatik da garrantzitsua, memoria ariketa hauek egitea? Nik uste dut memoria ez da iraganeko gauza, baizik eta etorkizunekoak. Zergatik, ez baduzu ixten ongi zauriak, berriz irekiko dute. Hori ikusten dugu memoria historikoaren, edo, 2936ko biktimak, edo haien familiak, hainbeste urte pasa ondoren, ez dago biktima zuzenak, ez? Baina, bai familia, bai seme alabak, bai jobak, beti zauri hori odola botatzen ari ziren, ez? Hainbeste urte pasa ondoren, gu elkartzen garenean familiarekin, jendearekin, beti minak sortzen da, ez? Hori zer esan nahi du, haien zauriak ez dago itxita. Baina gizarte bezala ere ez dago itxita zauri horiek, ez? Zauri horiek, ez bakarrik memoria historiaren zauria, baizik eta terrorismoren borrokaren zauriak eta beste violentziaren zauriak, ez? Orduan, erakundeak ezin dugu hori ez ikustea, ez? Halako egoera. Eta gu erakunde bezala, badugu hori paper importantea da, hori bakearen gizartea eraikitzeko, ez? Eta hori bakea eta giza zuzenbidearen babesteko gizartea sendotzea ezin dugu memoria ez ikustea, ez? Ez begiratzea atzera eta memoria lantzea. Memoria lantzea oso importantea da, ez? Halako hori gauza ez gertatzeko, ez? Ana, maila pertsonalago batean zuri gainera tokatzen zaizula elkarte hauekin egotea eta ematen duzu gauza hauek ez dakit, betetzen dietela edo ilusio egiten diela elkarteko jende horri, holako gauzek ez dakite, akaso adin gehiago duten pertsonei, zarrei, erratea, haizu, behintzat justizia, pauso txiki bat egitea. Bai, ni beti esaten du, memoriaren ekitaldia beti oso hunkigarriak izaten dira, ez? Hor sentimendu asko, ez? Ateratzen dira, ez? Adibidez, gu, bueltatzen diogunean, adibidez, exhumazioaren ondoren eta identifikatzen badugu gorputz bat, egiten dugu ekitaldia hori familiei emateko, ez? Gorpuak, ez? Halako ekitaldiak hunkigarriak dira, emozioak ateratzen dira, ez? Emozioa eta ni beti esaten du ekitaldi egun hori gazi eta gozoa dira, ez? Gazia, azkenean hor, hori, bueltatzen ari gara, gorputz bat, hori, azkenean hil zuten, ez? Persona bat. Baina beste aldetik gozoa da, azkenean zirkuloa ixten dugu, ez? Edo zirkuloa familiak
zirkolak izten dute, ez? Azkenean berriro haien familiarekin daude, ez? Persona hauek. Orduan, ekitaldi hori beti oso hori, ez? Oso hunkigarriak eta, bueno, emozioz beterikoko ekitaldia dira, ez? Baina ez bakarrik ekitaldi horretan, baizik eta, bueno, beti memoriaren ekitaldia beti, bueno, sortzen da giro berezia, ez? Giro beroa, batez ere familiarekin eta, bueno, senitartekoekin, azken finean, hainbeste urte, ez? Inbilizatuta zeuden eta, bueno, orain erakundeak, ez? Bueno, erreparazioa edo errekonozimendua ematea haientzat oso importantea izaten dira. Epatu dituzu exhumazioak, Ana, aitzen ditugu handitzetan ez, ez, kunetetan badirela pertsonak identifikatu gabe, gazteek ez dugu guztiz ongi ulertzen, baina badakigu hor badagola historiaren zati bat ezkutatua, ez dagola identifikatua. Nafarroan ere gertatzen dau, zenbat pertsona daude, baldin badakizue, identifikatu gabe Nafarroan erailak izan zirenak? Bueno, a ber, 1956ko kolpeen ondoren, 3.500 pertsonak hil zituzten, ez? Eta, bueno, Nafarroan ez zegoen gerrako frenterik, Osea, ez dago hor, bueno, bataioak edo ez, osea, hori persona, 3.500 personak horiek, normalean etxetik atera zieten eta, bueno, edo fusilatu zuten, ez? Eta bota zuten edozein lekutan, ez? Batzuk kartzelatik aterata, 425 pertsonak kartzelatik atera zuten eta, bueno, gero fusilatu zituzten, ez? Gu, bueno, 1970-etik hamarkadetan familiak hasi ziren exhumazioarekin. Hau da, exhumaziones tempradas, deitzen dugu hori familiak, ez? Antolatu zuten, ez? Hamarkada horretan, bueno, Franco izenean, hori hasi ziren, eta, bueno, herri batzuk joan ziren, bazekiten, non zegoen haien familiak, haien senitartekoak, eta joan ziren. Gero, elkarte memorialistak, 2000 ingurukoak, elkarte memorialistak ere beste txanda bat, egin zuten exhumazioarekin. Eta gero gu, iritsi ginean 2015ean, hori gobernura, erabaki genuen hori zen gure helburu nagusietako bat. Azkenean, jende, bueno, seme alaba, ez zegoen alargunik, adibidez, hainbeste urte pasa ondoren, baina seme alabak oraindik badugula, bizirik, eta, bueno, prinsipioz, bentsatzen dugu lehentasuna eman behar dugula, genuela, hori, exhumazioen kontuan. Orain zenbat geratzen dira? 1000 inguruko personak oraindik desagertuta daudela. Gu, bueno, 2015etik aurrera, ia 200 persona aurkitu genituen, eta 200 hortik, gero Nasertik ADN-ko banku publikoa jarri genuen, Nasertiken bidez, Nasertik da enpresa publikoa, gobernuko enpresa publikoa, Nasertiken bidez, egin genuen ADN-ko banko publikoa, eta hor, bueno, 200 persona hori, 200 persona identifikatu dugu, hori. Baina, bueno, gutxi gora bera, zenbat geratzen dira, 1000 persona ingurukoa, oraindik desagertuta dagoela, eta egia da hori gero eta zailagoa da aurkitzea. Zergatik, urte asko pasa ziren, eta, bueno, orain leku batzuetan eraikin berria, ziren, errepideak, edo eraikina, gero beste lekutan, hori, ez dakit, agian, ez dakit, goldeak egon ziren, eta eraman zuen lur hori, bueno, gero eta zailagoa da, gu saiatuko gara, bueno, jarraituko dugu, exhumazioen planarekin, hemendik 2 edo 3 astetara aurkeztuko dugu, aurtengo plana, baina egia da, gero eta zailagoa da.
Baina egia da ere familiak, aurkitzen dugun bakoitza, aurkitzen ditugun, ez? Gorpuak, familia batzuk esaten dute, naiz eta ez izan nire aitona edo nire aita, gure aita da. Hau ere, atera zutenentzat, pues, nire aita da, ez? Gorpuak aurkitu dugu, pues, nire aita da, naiz eta nire aita ez izan. Ana, bertze kontu bat, ixten joateko, orain berrik izan dugun kontu hori, titular andana bat hartu dituena, eta hain zuzen ere kriminologiaren Euskal Institutuak atera duen txostena, eta bertan zifra ikaragarria, 1078 tortura kasu Nafarroan, eta gainera, berria berezen, 79tik aurrera ez, 825 tortura kasu berri nolabait ere aurkitu dituztela. Ezakit, Ana, bakit gaia handia dela, baina zer ematen dizue pentsatzera aurkikuntza honek, ez dakit, ze ondorio ateratzen dituzue honetek? Bueno, gu ja 2015tik aurrera hasi ginen, ez? Lanian, biktima guztiekin. Eta biktima, 2015 baino lehen, ematen zuela hemen Nafarroan biktima bakarrik terrorismoen biktima izanen zirela, ez? Eta egia da, terrorismoen biktima, batez ere etako biktima oso gogorra eta oso larria izan ziren kontestu hori, baina baita ere bazegoen beste kontestu biktimologikoa ez zegoen aztertuta, ez? Eta, alde batetik memoria historikaren lehen aipatu dugun, ez? Memoria historikoaren arlotan, baina beste aldetik ere beste, violentziaren kontestua, torturanena, edo, funtzionario publikoaren violentziaren ondorioko kontestua, ez, arloa. Orduan, ja hasi ginen, pasaren legealdian, aztertzen, eta, azkenean, biktima eskubidea dituzte, egia, justizia eta erreparazioaren eskubidea dituzte, ez? Eta, gu hasi ginen ja kontesto biktimologiko horretan ere lanian, gogoratu nahi dut, 2017an, 2018an, ez dut, ekitaldi bat egin genuen, Nafar gobernuak antolatu genuen ekitaldi bat biktima horiek errekonizitzeko, eta gero hasi ginen ere, eskatzen ibakik ikerketa bat 2000 torturaren buruzko txosten bat 2078 arte. Zer egin dugu orain? Beste txostena eskatzea, beste txostena aurkeztea 2069tik aurrera gaur egunera arteko txosten bat eskatzeko. Zertarako behar dugu txosten zientifikoa, azkenean kriminologianen Euskal Institutoko espertuak oso jakintxua dira, eta horrekin txosten zientifiko bat badugula, zertarako gero gu erabiltzeko adibidez batzordean. Orain montatu dugu batzordea, ja hurrengo astetik aurrera hasiko da epea eskabideak aurkezteko, biktimaren funtzionario publikoaren edo eskuin taldeko violentziaren ondorioko biktima eskabideak eskatzeko, batzordeak edo errekonozimendua egiteko edo ez, eta hurrengo astetik aurrera ja hasiko gara epea, eta txosten hau erabiliko dugu, batzorde hau erabiliko du txosten hau, azkenean txosten zientifikoa da, txosten objektiboa, neutrala, eta hor ateratzen da datu personalak, datu individualak, baina baita ere gizarte bezala
datu oso importanteak, ez, larriak. Guretzat, zergatik da importantea? Pues importantea da, azkenean, erakusten du giza eskubideen urraketa pasatu da hemen gizarte horretan, Zazkaren hamarkadetan, ez? Eta, ez zen kaso bakarra edo bi, baina zenbaki importanteak, ez? Dira, eta, gu ere gizarte bezala itxi genuen begiak hori halako urraketarekin, ez? Eta hori ezin dugu lehen aipatu dudan bezala, desmemoria ez da ona, eta inbilizatzeko gauza ez da ona, gizarte sendoa eta osasuntsuko gizartea eta gizarte demokratikoagoa izateko, ez? Orduan, nik uste dut hori ere, hau zen, tabu bat, ez, egia esanez, eta, irekitzen ari gara, edo argiak jazten ari gara hori halako urraketak era halako bilentzia gertatzen den zen hemen, Nafarroan. Ana, pentsatzen dut Nafarroko jende handitzek momentu honetan bere buruari galdetuko diola. Eta honekin zer, hau da, norbaitek hartuko du horren erantzukizuna? Norbaitek komatxo artean ordainduko du, edo egongo da zigorrik? Gu egia esanez, legea, foru legea, debekatu, ezin izan du legearekin batera jurilizazioa egitea, ez? Osea, epaiketak egitea, ez? Ezin izan dugu justu hori Tribunal Konstituzional debekatu ziguten, hori egitea, epaiketa bat egitea, ez? Orduan batzordea bakarrik errekonozimendua egin dezake, ez? Biktima. Egia da, hor lehen aipatu dudan bezala, biktimak badute hori gegia, justizia eta erreparazioaren eskubideak, legearekin edo batzorde lanaren ondorioa erreparazioa eta egia, hori, lortuko dute, baina egia esan lortuko dituzte, baina egia esan ez, justizia ja ez da hain erreza. Hortarako, hori, konpromiso hartu behar dute, bai justiziaren poterea, bai, hori, Espainiako gobernuak, eta oraindik ez dago, pasu hori ez dute ematen. Azkeneko galderatxo bat egin nahi nizun, sensazioa du tokatu baldin bat zaizu Espainiar estatuko jendearekin gauza hauek kontrastatzea, Espainian jendeak ez duela hau erabat sinesten? Hau da, harritzen diola jendeari hemen tortura kasuak egon direla, edo jakina da Espainian? Nik uste dut, Espainiako arduradunak badakite, azkenean Europako tribunalak askotan ja esan zien, ez? Espainiako gobernuari hemen kasu batzuk torturaren kasua onartuta, ez? Eduki dute, Europako tribunalak eta hori, gomendioak ere eman zieten, ez? Hainbat aldiz. Orduan, ez da egoera ez ezagunak, baizik eta, hor, baina, batzutan, oraindik, beldur asko badira, ez? Ni gogoratu nahi dut, azkenean Mikel Zabalzaren kasuan, adibidez, ezin izan dugu, irekitzen, azkenean hor, ley de secretos oficiales oraindik itxita dago. Eta itxita dago, hor, Espainiako alderdi politiko importantenak ez badutelako nahi irekitzea, ez? Orduan, nik uste dut hor konpromiso falta botatzen dugu, ez? Halako kasuak argiak irekitzeko, ez? Eta batez ere justizia, zu esaten duzun bezala lehen, ez? Azkenean, gu errekonozimendua eta egiazko eskubideak eman dezakegu, baina justiziaren eskubideak oraindik ezin izan dute, ez? Halako pertsonak, halako biktima edo haien familiakoak.
Edozein kasutan, pausu handi bat, zentzu honetan, leheno Anak erraten zuen moduan, argi zerbait behintzat ekartzea gai honetara izanen du segurazki ere, nolabait rekorrido luzea kontu honek, ari luzea, beraz izanen dugu aitzinago ere solasteko aukera, pausotxo bat erraten zen moduan, eta baita ere, ahaztu gabe, bertzelako memoria ariketa horiek, kasu honetan, lehen erraten genuen moduan, hortzen jauregi auzitegi ondoan, jarri duten arku hori, lehenoko kartzel zarraren sarrera, hortzen simbolizatzen hemen egon den Nafarroko historiaren zati ilun bat, frankismoaren represaliatuak, eta baita ere intsumisoak eta bertze kontuan daban. Ana Oio, herritarrekiko harremanetarako kontseilaria, hemen txen, batzarte hau hartzen. Mila esker, Ana. Eskerrik asko zuei, arregatagatik, eta, batez ere hori, nik uste dut komunikabideak oso importanteak izaten zarete, memoria berreskuratzeko ere. Ea denen artean, lortzen dugun argi pixkat jartzea. Hori da, eskerrik asko. Bueno, bauxen asteazken honetan eskaintzeko genuena, bihar ere hortzeguna hemen izanen gaituzue. Bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.